lur. Antzinean munduaren hastapenetan dena lurra zen. Antzinean lurra, gebelean lurra, eskerrean lurra, eskuinean lurra. Dena lurra. Eta lurrean gizakiak bizi ziren. Gizon emazteak eta haurrak. Izatekoz lur gainean baino, lur barnean bizi ziren, arpeetan, leizetan. Haiekin batera, jenu gaiztoak ere bizi ziren. Eta etengabe, gizakiak, gizon emazteak eta haurrak erasotzen zituzten. Herriak begietan sartuz, hiletatik tiraka eta bar. Orduan, gizakiak, gizon emazteak eta haurrak ama lurren gana joaten ziren. Eta erraten zuten, ama lur, lur ama, amatxo, erasotzen gaituzte, egin zerbait, utoi, egin zerbait. Hasiera batean ama lurrek ez ziren jaramonik egiten, kasu mikorik ez. Baina behin eta berriz joan ziren ama lurren gana, kesuka. Eta azkenean ama lurrek errantzen. Ai, ene seme alabak, zerbait eginen dut zuentzat. Argizko izaki bat eginen dut. Eta ilargi deituko duzue, ilargi amandrea, amatxi ilargi. Eta puf, ilargia sortu zuen. Hasiera batean, gizon emazteak eta haurrak beldurturik geratu ziren, hor zeruan zegoen argizko zerura ikustean, forma aldatzen zuen, batzuetan horrela, beste batzuetan horrela, eta beste batzuetan buru, bila, eta beste batzuetan, batzen. Eta jenu gaiztoak ere izutu ziren, eta leitzen barnera sartu ziren. Arpeetatik begira, azkenean gizakiak ohitu ziren. Eta berriz ateratzen hasi ziren. Hor zeruan, ilargi amandrea zen. Baina, jenu gaiztoak ere ohitu ziren, eta ateratzen hasi ziren berriro, eta gizakiak, gizon emazteak eta haurrak erasotzen. Herriak begietan sartu, ziletatik tiraka. Orduan gizakiak, ama lurren gana joan ziren berriz. Ama lur ama, amatxo, egin zerbait, erasotzen gaituzte, egin zerbait, otoi. Orduan, azkenean, ama lurrek errantzien. Ongi da, beste zerbait eginen dut zuentzat. Beste argizko izaki bat sortuko dut, indartsuago. Eta eki deituko duzue, eguzkia mandrea, eguzki amatxi, eta puf, eguzkia sortu zuen. Orduan, munduaren hastapenean, hasi zen eguzkia eguna egiten eta ilargia gaua. Munduaren hastapenean hasi zen egun eta gauen dantza. Gizakiak eguzki ikusi zutenean, itxu gelditu ziren! Ezin begiak ereki! Eta jenu gaiztoak ere izutu ziren, eta haiek ere sartu ziren, kobazuloetan barnera. Gizakiak emeki ohitu ziren, eta eguzkitan atera ziren. Zeinen ongi! Eguzkiarekin batera, argia eta beroa ere. Etorri zen, eta beroa eta argiarekin lurra biziz bete zen. Belarra, zuhaitzak, animaliak, batzuk ederrak eta beste batzuk goxo-goxoak. Zeinen ongi, hor eguzkipean, hola. Oraindik ohitura hori batzuk garaitzen dute, batez ere udan ondartzan.
Eta honena izan zen, txeniu gestoak ez zirela ohitu eta egunez kopazuletan barna geratzen ziren. Baina gauez berriz ateratzen ziren. Eta gizakiak erasotzen zituzten. Orduan, gizakiak berriz joan ziren Amalurrengana. Amalur, amatxo, egin zerbait, egunez, zigabeki bizi gara, eguzki amandrea, zeinen ongi, baina gauez erasotzen gaituzte berriz. Azkenean, Amalurrek errantzien, ongi da, beste zerbait eginen dut zuentzat, baina azken gauza izanen da. Zuentzako, lore biziki ederra sortuko dut, eta hura ikustean, gaizkile guztiek, eguzki bera dela pentsatuko dute, eta ies egingo dute, eta eguzki lorea sortu zuen. Geroztik, haiek, hasi erako gizaki horiek, eta gaur egun, eguzki lorea jartzen dugu etxeko ateetan, gu babesteko. Horrela, Amalurrek eman zigun argia, beroa eta babesa. Eta alabazan, sarraridea, kalabazan. Eta atera daridea, herriko plazan.